ELA, LAB, UGT, SK, STEILAS, CGT, CNT, N, IRU eta etxalde sindikatuek azken hiru urteotan neurri hauek hartzeko beharra adierazi diegu euskal gizarteari, beste erakundeei eta eragile politiko eta soziali. Euskal preso guztiak Euskal Herriko espetxetara hurbiltzea. Gaixo dauden eta adinekoak diren presoak berehala espetxetik ateratzea. Graduen progresioa eta legeri arruntean aurreikusitako espetxe onurak eskuratzea. Inolako diskriminaziorik gabe. Eta salbuespenezko legeria oro gainditzea. Neurri horiek premiazkoak dira eta ezin dira gehiago atzeratu. Izan ere, espetxetako salbuespenek oinarrizko eskubideak urratzeaz gain, bizikidetza demokratikoaren aldeko aurrerapenak zaintzen dituzte eta sufrimendu handiagoa eragiten dute ere. Gaur, alaber, aipamen berezi egin nahi diogu aieteko adierazpenaren sinaduraren 10. urteurrenari. Adierazpen horren partaide izan ziren alderdi politikoak, nazioarteko pertsona ospetsuak, euskal erakundeak, patronaren elkarteak eta hemen izan bidea dinamika honetan gauden sindikatuetako batzuk. 2011ko urriaren 17 mugarri izan zen euskal gatazkan. 5 puntuko akordioa sinatu baitzen gatazka konpontzeko. 1. Jarduera armatua behin betiko amaitzeko deia, handik egun gutxira gertatu zena. 2. Espainiako eta Frantziako gobernuei alderdiekin elkarrizketak hasteko eskatzea. 3. Gatazka konpontzeko, adiskidetzeko eta aldebiko sufrimendua aitortzeko behin betiko urratsak ematea. 4. Elkarrizketarako deia egitea eta herritarrei kontsulta egitea sustatzea. Eta 5. Prozesuaren jarraipen batzorde bat sortzea. Bihar, urriak 23, atzaldeko 5etan, SAREk Donostian antolatu duen ibilian presoak etxera manifestazioan parte hartuko dugula ere iragartzen dugu. Eta bukatzeko herritarrak animatu nahi ditugu, bereziki langileak, bakoitzak bere espaziotik, modu aktiboan parte hartzera gai honen ebazpenak behin betiko aurrera egin dezan.